hane bat ezen errementeize forjan da, göze gehitzen, joda ni beti aizeli atenta. Hane, bordinesko, igual, ez dakitze, atzurkulia, gotezinak horrek igual, apurtute mazako nanguearek eutzu batzuk inde, berotut, bat abestin tuetu ipintxe banda, horze, reparazioa egite ziren, edo burdinentzako burdinesko ingantxe bat, eta horrako gauze egite ziren. Eta bai, hemen egozan, ganaduri horrek, erradurek ipintzeko besta da, erramentaiz esan zegoen da, Habe beti dut ditzen, behizek altzeta zen karak, piergoa eta apatxak. Eta handa... Hori zela egiten zan, hori zete zan holan, mai bat ere zete zan, lau postegaz, da behizek zartzen zan barrura, eta azpitzik presentatzen zen egururi, tripeaz bitzik. Da gero, karraka bategaz, da katigaz, behizek altzeu itxean. Gorantza, izteren suspenditu orduen, apatxak garbitxu, da ipini, erradure barrezik ipini, da hitze ziren, untzeginko ziren, apatxak garbitxu, kutsillo bategaz ebaitzitzen zen, luzio badeko zonek punteke bai, eta hane baten ditzen, zen bai, errez. De hecho, horreko erradurek eta badeko eta zetzien.